Tira, eta iritsi gara Zurriolako butaka saioko azken solasaldira, aurtengoa behintzat. Urtzi Urkizu, norekin etorri zara azkeneko honetara? Ba, gaur Joana Dualde, kanaldudeko langilea eta Zurriolako butaka saioko lankidea. Uh-huh. Zinetika atala egiten aritu dira Ekiperriet eta Joana, eta galdetuko diogu, ea, zer moduz jontzaizuen atal horretan? Ebe, bai, guretzat desafio bat zen, eta pozik, bo, ikusten dugu zer baden oraindik hobetzekoa, baina pozik bai edukiarekin. Eta ze izan da zuretzat bereizgarriena edo horre aritu zarete elkarrezketak egiten, zailtasunak edo oztopoak izan dituzue, ba, elkarrezketat euskaldunak topatzeko edo irudiak hartzeko edo? Euskaldunak topatzeko ez horren beste, baina batzuetan ilustrazio irudiak hartzeko jendea lanean dabilerarik edo hola, batzuetan ez zen posiblea hartzea jendea lanean, beraz horretarako, baina bestela ez. Eta zinemaldiaren gibelalde horretaz, zer nabarmenduko zenuke? Zer da zuretzat ezagutu duzun bereizgarriena? Ebe langile kopurua, da animaleko mekanika bat dela eta langile asko direla eta egia da ez duzula zinemaldira joaten zirarik ez duzula hori ikusten, baina bai gibelean langile asko dira. Bai. Gizarte gaiak ere landu dituzue esate baterako aurrekoan manifestazioa eta zaintzaldia edo antolatu duten erresidentzietako langileen protesta hori, nola jontzan ura? Nik biziki polita atseman nuan, izan zen manifestaldi bat biziki mugimendu polita eta pasaziren kursal ondotik eta hori ere bai erakustea ba, zinemaldiaren ondoan badela ere prekaritate asko eta hortaz kontziente izatea ere. Bueno, Anabel, hamaikako aurkezlea zuk ere, galdetu nahiko diozu zerbait Joanari? Joanari bereziki, badakidalako Donostia asko maite duela, bai ez da, gustora ibili zara Donostian? Bai, bai, eta bereziki zurekin Anabela. Lagun minak egin gara, ja, Joana eta biok. Joana, errepikatzeko moduko esperientzia? Bai, bai, noski. Zinetika atala berriro ere eginen zenuke gustora. Naiz eta zinetik... lana suposatu dizuen? Bai, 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 baina bai, bai, gustora eta behar desberdinki, baina bai, behitz egiteko prest. Ongi. Eta orain Anabel Arraiza, bai? Irutzen bazaizu. Zer? Ez, lehen aipatu duzu ezusteko bat zegoela bai, programaren dut, bukaerarako. Bai, bai. Bukaerarako, baina, bukaera. Bai, baina ezusteko hori aurkezteko kanaldudeko beste gure beste lankide bat agian dituko dugu. Zuk esan? Ekipagoaga, irutzen bazaizu Joana, tokia utziko dugu ekik hitz egin dezan? Bai, bai, beturri, eki, pantaila horren. Gure errealizadorea, eki. Artzko dut zure lekoa. Kanaludeko Joana joan zaigu, eta eki hemen dugu Joanak esan bezala. Ongi etorri, bai, alde honetara. Minesker. Zer modu zinen aldean, egun hauek? Ongi, lan eta lan. Bai. Ni hemen kamera hauen atzean bai. pasatu dut denbora, beraz hori, goizero ona etorri eta zuen laguntzarekin ere bai, hau plato bat muntatu dugu goizero bai. Bederatzietan, eta hemen aritu gira lanean egunero ordu batak inguru arte. Gustora. Bai, bai, oso giro politean. Bai. Atxaldeak ematen dituen gehiago, iluntzeak ematen dituen gehiago publikazio lanetan. Hori, tero atxaldean beti izaten den takte bat, aritu naiz telebisa batzuk piratatzen Ipagaldeko tabernetan. Telebista batzuk zer pirateatzen? Bai, bai. Nola egiten da hori? Ba, hori joan den urtean aterak inoen entzungo zinen behar bada tresna txiki bat telebistari lotzen dena eta horrekin ikusten alda kanal dute telebistan. Zeren ez daukagu kanal ofizialik edo nahi telebistara sartzeko. Beraz, garatu dugu gure aparatu hori eta aritzen ez, tabernetan aritzen ez, han frantses telebistak endu eta hori sartzen. Eta beraz, eta hori hemen ezin dugu egin? Ah, bai, posible da ere, bai, baina ja, momentuan han oraindik lan asko dugu, bai. Angoa bukatzerakoan etorriko gira horrena. Deituko dizut, deituko dizut, eta hemen ere kanaldu dez, baina gian beste saio batzuk ere ikusi, edo kanaldu de bera ikusi dezakegu hemen, edo ez? Bistanda, kanaldu de datua da internet bidez, aparatori... beraz, mundu osoan ikusten alda. Ongi, bai. Eki, hiru inak dokumentala, ikusi genuen bertan, Ito filmean ere parte hartu duzula. Bai. Nola izan zen hori?
Hori etorri zedan Loik Legrand realizadorea 2017ko udazkena izango zen. Bai. Eta ja entzunen nuen bazola dokumentalogen proiektua eta bilatzen zuen norbait dokumentalaren emaitza zen labur metraiaren argazki zuzendaritza eramateko. Mm-hmm. Eta beraz hori eskatu zidan eta hori hitz egin genuen pixka bat bere proiektua azaldu zidan eta ni konfiantzan sartu nintzen eta hori egin ginoen gero 2018ko udabegi negu bukara udabegi inguru horietan egin ginoen Getariako Lapurdiko Getariako arrantzale portu txiki horretan jabatu ginoen labur metraia. Eta ikusgai dagoena? Ikusgai da kanaldu den, bai. Bueno, agian sorpresa txiki batekin bukatuko dugu orduan. Kanaldu den ikusgai balin badago, Zurriolako butakan ere egon daiteke. Baita, bistan da. Bai, gustoko duzu horrelako zerbait egiten badugu? Egin dezagun hori, bai. Zuk egin beharko duzu errealizadorea zuzara eta, eh? Nik zein behar dut nik. Gero sartu. Aurkezu behar dut. Ez, lasai. Urtzi, eki bai. Landa lan ibili da, bai goizean hemen, bai arratsalean, zu ere landa lan ibili. Eta Julen Aperri bai baita ere, Berria Telebistako bai. Gure lankidea, baita ere horratzen jota zu aritu da goizean. Julen, zure bai, dena gabiltza hemen. Zu ibilizara landa lan, Zurriolako butakarekin, baita filmak ikusten ere, baina zinemaldian oso ohiko den beste zerbaitetan ere bai. Zertan? Bertsoa kantatzen. Ah, bueno. Dakit, Nik nahiko nuke beste entzat egin duzun bertsoa ba, gurean ere botatzea, kantatzea. Ba, arazoa da, ez dudala denborarik izan buruz ikasteko. Ba, normal denborarik ez izatea. Bueno, baina barkatu azaude eta kantatu dezakezu irakurriz. Ba, hortan saiatuko geha, irutzen bazaizu, eh? Bai. Iru hinak kondaira taller, urpean lurrak direna, muga deitzen da pausoa eta ederra zipitriarena, lubaki mugagabe batean, zinemaren zoramena, agur etxe besten barre, bi errefuxiatuena, gaztaren lursaguena. Mateon ama infernuan da, hartza zubitan barrena. Urrengo urtean zinema gehio, horra gure itxaropena. Datorren urten zinema gehio, horra gure itxaropena. Eskerrik asko, Urtzi, bikain, beti bezala, bikain. Por cierto, badut azkeneko galdera egin beharra derrigor. Alkandora hori, zertzoa, oporretan ja? Ba, urrengo gunetan bai, oporretara. Ez dakit nire iritsiko naizen? Merezitua. Abo, mil esker denok merezi dugu, baina ni behintzat psikologikoki horrela alkandora honekin ja, sentitzen naiz oporretan. Oporretan zaudela. Bueno, hauxe izan duzue aurtengo Donostiako zinemaldian egindako Zurriolako butaka saioa. Plazer bat izan da, eskerrik asko zuei bertan izategatik, eta eskerrik asko, bueno, elkarlanean aritu garen sei edabedioi. Berria, Irutxuloko Hitza, Gaztezulo, Zinea.eus, Amaika Telebista eta Kanal Dude. Plazer bat izan da elkarrekin lan egitea, baietz? Ziurki. Ziurki. Zalantzari gabe. Zalantzari gabe.